Kaixo eta ongi etorriak beste egun batez zur eta lur saio honetara. Gaurkoan saioari hasiera Irurtzunen emanen diogu. Bertan badakizue albaitaritzan bulegoak kokatzen direla eta nola ez bertako biltegia eta eraikuntz garrantzitsuena. Bertan Julen Uharterekin, bertako gerentearekin egonen gara eta berak albaitaritzan ze zerbitzu ematen dituzten azalduko digu eta baita ere albaitaritza ez da Irurtzunen bakarrik kokatzen. Euskal Herri mailan zabaltzen da ere eta Irurtzundik salto egin dugu Elizondon kokatzen den albaitaritza dendara, han ere elkarrizketarekin jarraituko dugu eta azkenik saioari amaiera emateko behi haragizko sektoreaz solastuko gara eta baita ere Pireneika arrazaz Álvaro Garde abeltzain gaztearekin. Saioaren hasieran esan dugun bezala lehenbiziko atal potolo hau Irurtzunen eginen dugu. Irurtzunen gaude eta gure atzekaldean albaitaritzako egoitza aurkitzen da eta nire ondoan Julen Uharte, albaitaritzako gerentea eta horrelaxe da ez Julen, albaitaritza jende askorentzat bizi oso han ezautu duen izen bat, enpresa bat, baina bere handia badu eta pixo bat ongi legoke Julen ikusentzulei gogoratze ez albaitaritzaren ibilbidea gaur egun arte nolako izan du den. Bai, albaitaritza 1983an sortu zen, Pello Astiz eta Jose Manuel Azurmendi hasi ziren Elizondon, albaitero bezala, eta handik mantxo, albaitero zerbitzua eskaera egin zen, jende gehiago sartu zen, berehala Pantxi Erneta adibidez sartu zen, eta mantxo denda txiki bat jarri zuten, botikak eta saltzeko, hori 86an gutxi gorabehera izan zen, eta hortik eman zuten pausua onat Irurtzunera, ez? Uste dute 1987an etorri zirela onat Irurtzunera, eta hor beste zonalde bat esartu zuten, hemengo zonaldea, Ultzamakoa, albaitero gehiago hasi ziren lanean, eta hori izan da pixka bat, hortik aurrera esan duguna, gero gauz gehiagotan hasi ziren, botikaz aparte beste produktu batzutan, materiala, pixkat ikulutan behar ziren beste produktuak saltzen, eta orduan izan ziren hor bi gauzak, alde batetik zerbitzua asko onditu zen, eta baita ere produktuen eskaintza, ez. Eta hortik aurrera esan dugun bezala, gero 2002 urtean, lege aldetik, separatu zela alde batetik albaikide, albaitari zerbitzua, eta beste aldetik albaitaritza. Eta gaur arte hori izan da pixkat eraman den bidea, alde batetik zerbitzua eta bestetik beti produktua saltzea abeltzainentzako, esan dugun bezala alde batetik botika, baina beste gauza askore hazia eta beste gauza asko ikulutan behar dena eta hori da pixkat. Hemen orduan Julen Irurtzunen kokatzen gara, bi aizpak gure atzekaldean, oino albaitaritza egunean bakarrik ez zaudete Irurtzun, ez? Baduzue gero Elizondora ere agartuko gara, ikusiko dute ikusentzuleak, Elizondon baduzue pabelloi eder bat ere, egunean nun zabaltzen da albaitaritza, nun dituzue gune desberdinak? Bai, ongi esan duzun bezala, momentu honetan Irurtzunen gaude, eta albaitaritzak momentu honetan bulego zentralak edo zentrala hemen dago Irurtzunen, ez? Baina hortaz aparte, beste denda o komertzial propio bat daukagu Elizondon, gero ikusiko dugula, eta guretzako oso importantea denare bai. Eta hortik aurrera frankizia batzu dauzkagure bai, gehienak albaitaritza izenarekin, baina ez dira gureak, guk zerbitzu bat ematen dugu, produktua saltzen dugu, farmazilari zerbitzua eta publizitatea beste gauzak, ez? Dauzkagu 4 frankizia Gipuzkoan, ez? Eta hortaz aparte Naparroan daukagu beste bat Dantxarinean, Bentapeion Landizo izena duna, ez? Hori da pixka bat momentu honetan daukagun struktura dendei buruz, ez? Eta gero baita ere aztia eta produktu esklusiboekin dela urte batzuk mundu hortan sartu ginen, eta hor struktura bat daukagu estatu mailan, ez? Estatu maila guztian, komunitate guztietan gutxi gora bera distribuidore bat daukagu aztian asuntoarekin eta produktuekin esan duten bezala,
bueno, jende independientea da, baino frankiziekin bezala guk saltzen dieguna eta bizka gure izena eramaten dutena. Hori koordinatzeko, hori Jose Etxezurietak eramaten du bizkat estatu mailako koordinazio guzia. Eta hortik aparte, mundu horrekin pixka bat, bai Frantzian eta bai Portugalen bizkat Azian munduakin lana egiten du gure. Garbi dago zer den albaitaritza, pixka nola banatua eta nola zabalduak zaudeten, eta aprobetxatuko dugu bertan gaudela, entzulek ere irrikitan nengo dire, barrura sartuko gara, eta ikusiko dugu ea zer duzuen eta ze zerbitzuk ematen dituzuen. Guazen, Julen? Ederki. Julen, hemen gaude Urtzungo albaitaritza dendaren atarian, eta pixka bat lehen aipamen bat induzu, baina legalki, azkenean gaur egunen badakigu, administrazioak trabak edo administrazioaren erruz aldaketak barra direla, eta zuek ere komertzialki edo izen aldaketak izan dituzu pixka bat, ez? Bai, lehen hasi izena pixka bat esplikatzen, momentu honetan alde batetik, momentu honetan 3 enpresa gara, alde batetik Albaikide, 2002 urtean sortu zen enpresa, eta Albaikide bakarrik albaitari zerbitzua da momentu honetan, ez? Gero beste aldetik albaitaritza daukagu, bizka gure izen komertziala, beti ezagutu dena, eta momentu honetan albaitaritza komertzial bat da, ez? Botika kenduta, botika beste enpresa batean egiten saltzen da, baina botika kenduta beste produktu guztiak albaitaritzatik saltzen ditugu abeltzainentzako. Eta 3. enpresa Sendagai da, ez? Sendagai 2008 urtean hasi zen lanean, eta Sendagain bakarrik botika saltzen da. Lege aldetik hola izan beharra da, eta momentu honetan hola daukagu. Laboratoriari zuzenean erosten die Sendagaik, eta gero salmenta minorista bezala abeltzainei. Hori da pixka bat momentu honetan daukagun estruktura. Jendeak ja barneratua du, ez? Albaikide azkenean, Albaikide izena, albaitaritzaren familikoa dela esaten aldugu, eta orain beste senitarteko bat, Sendagai, azkenean bai Sendagai, Albaikide eta albaitaritza, badanak famili berekoak, struktura berekoak, eta pixka bat, nekazari eta abeltzainei, beraien lana errezten edo aurrera ateratzen laguntzen diozuenak. Sartuko gara barrura hemen ere, eta ikusiko dut ikusentzulek denda elegantea duzuela, oso betea, bada denetarik, eta jarrituko du barruan. Oso be, ederki. Albaitaritzako atalean gaude, ipatzen aldugu, albaitaritzako dendan, baina zuk lehen esan bezala 3 atal garrantzitsu, albaitaritza, Albaikide eta Sendagai. Albaitaritzaren barruan, esaten aldugu, zerbitzu desberdinak ematen dituzu, ez? Zer eskaintzen du albaitaritzak azkenean? Bai, albaitaritzak momentu honetan komertziala denez, momentu honetan genetikan sartua gaude eta genetika albaitaritzatik gestionatzen da. Lehenago esan dizuten bezala Jose Etxezurietak eramaten du arlo hori. Hortik aparte materiala hasieran esan dugu botikan asuntoa, eta hortaz aparte materiala urte hauetan saiatu gara kanpoan, ferietan, eta materiala pixkate espezifikoa edo bilatzen, ez? Hortaz aparte produktu esklusiboak deitzen diegunak, izaten aldira aratsentzako kasetak edo Kanadatik ekartzen ditugun botak edo ekografoak edo olako gauzak, ez? Beste alde batetik ere elikadura asuntoan edo pixka bat indarrakin sartu ginen orain dela 3 urte. Eta hortaz aparte zaldien munduan ere urte batzuk eramaten ditugu, ez? Hemen dendan ikusten alduzue pixka bat alde batetik materiala eta olako gauza daudela, baino gero eta gehiago zaldientzako eta zaldunentzako produktu. Hemen gaude, Julen, orduan zaldien edo zaldunen txokoan, ikusten dugu txoko koskorra duzuela, eta esan harritu geratu nahi zenbat gauza badiren, hori gauza guztia bezala, ez? Munduan sartzen bazara, gero ez da gauza gehiago dire, ezagutzen joaten zara, eta esan jendea gustora etortzen da honat, ez?
Bai, pixka bat gure filosofia edo izan da, gu momentutan albaitaritza barruan zaldientzako produktuak eta zaldunentzako produktuak saltzeko markak albaitak izena du, ez? Orduan, albaitaken barruan beti saiatu gara, momentu honetan 2 pertsona dauzkagu esperientzia handiakin mundu honetan, eta saiatu gara hemen dendan estokajea izatea, konsideratzen dugulakoz, jendea etortzen denean, gustatzen zaiola pixka bat, aulkiak probatzea eta ikustea zer dagon, eta aholku batzuk ematea, ez, hemengo jendeak, ez. Gu zaldien munduan espezializatuta gaude western eta arrai ataletan, eta, pixka bat esan dizudan bezala, alde batetik daukagu dendako salmenta eta jendeari gustatzen zaiola etortzea aholkuak edukitzeko, baita ere nahiko mugitzen gara estatu mailan ferietara joaten gara, txapelketetara, bi neska hauek hau arlo hau eramaten dutenak horri biltzen dira, eta azkenean kontaktu nahiko egin ditugu, ez? Eta baita ere web horritik salmentak egiten dira, eta guk uste dugu estatu mailan ja 11 urte eta gero, zertaz hola izan zen, orain dela 11 urte egin zuen apostu albaitaritzak zaldien asuntoan, uste dugu nahiko ezaguna garela, eta guretzako arlo importante bat dago. Hori da, azkenean ikusten da oso arlo teknikoa dela, zaldiak eta zaldunen inguruan bertan aritzen dena, nahi du profesionala bezala izan, teknikoki bada aukera zabala, eta zue beti bilatu duzu, alik eta merkatuan den produktu edanak, alik eta onenak, jendeak disfrutatzeko, eta urtearen poderioz iritsia momentua lortu duzuela. Bai, esaten izuna, uste dugu baietz, guk esatea ez dago sobera ongi, baina hola uste dugu, eta pixka bat beti gure filosofiarekin, bai albaitaken eta bai albaitaritzan beti izan dela, ez esatea, produktu batzuk dauzkagu eta oso merke saldu behar ditugu edo preziora joan, baizik eta pixka bat asesoramentu bat aholku batzuk ematea eta pixkat jende formatua edukita, ez. Orduan, momentu enten nahiko konten gaude honekin. Badakizue, Irurtzunen ozbait pasearan zaudetelkan, geldialdi bat egin, eta pena merezi du ikuste hemen zer den, ze aukera den, eta, azkenean jakite zaldietarako afizioa duzuenak, gustoago ibiliko zarete zaldi gainean, eta esan dakoa, geldialdi bat egin, eta disfrutatu. Albaitaritzan jarraitzen dugu, eta, gurekin Aritz Beloki, bertako albaiterua, eta Julenek lehen esan bezala, albaitaritzarentzat garrantzitsua den zutabe bada ere hazien salmenta. Gu orain momentuan, gaude esaten dut bunkar batean, gela batean, haziez inguratua, eta Aritz, ez dakit zer dela eta izaten den olako gelatxo bat, olako ontziekin, eta ez dakit nola izaten den prozesua azkenean, zezen batek hazia ematen duenetik, konserbatu eta beltzainari iristen zaion arte. Prinsipioz, zezenak berez bildu egiten direlako zentro batzuk badaude permisoekin, eta egiten jutela kontrola batzuk analizia zezen horietan, eta hori, hazia produzitzeko, ez. Eta gu egiten duguna, gu daukaguna hemen da Europako permisoarekin eta hori un zentro de estokaje esaten zaio, eta hemen ekarri dezakegu hazia estatu batuatekin, Europako dozein tokitiken, Kanadatiken, eta pixkat horren ariorak hartzen txugu zezena gure abeltzainei zerbitzu emateko. Ongi konserbatu behar dire, zate haziak bere funtzioa betetzeko, osasuntxuan behar da hazi hori, eta ez dakit abeltzainak gaur egunean zuk diozun bezala, eduten zezenan, eduten munduko dozen bazterretakoa izaten alduten, baina zer da pixka bat orokorki aipatzeko zer baloratzen du abeltzainak, ze zaugarri baloratzen du azkenean, zezen batean? Gehien bat, zezen batean, gu gehien bat lan egiten dugun zezena, dire esne biletakoak, dire ere hazia haragitakoa, bakoitzan baloratzen dira gauza ezberdinak, ez? Baina esne zezenetan normalean gehien baloratzen dena da pixkat
produktibitate aldetiken, pues, zenbat litro ematen duen, ze proteina, ze grasa, ze kalitatea ematen duen, eta gero baloratzen da ere bai, berez ere tipoa esaten zaiona, pues, esaten zegoen, behiaren struktura ona izatea, pues, indartsu izatea, hanka ona izatea, errape bolite izatea, orduan izango zen morfologia bezalako zerbait, ez? Eta gero aparte, horietaz aparte, beste kautzatzu baloratzen dira gero eta gehiago, pues dira, pues haien alaben fertilitatea, pues esnearen kalitatea eta gaitzen dako resistentzia, eta pixkat, pues gauza gehiago baloratzen dire gaur egun zezen bat aukeratzeko orduan, ez? Kontserbazio aldetikan, ontzi bere zeuetan, ezagit hazi bat, zenbat denbora irauten aldu, bere zeugarrek aldu gabe. Berez, hau esan zagun, ontzuketan hazia dago -186 zentigradotan, eta da, prinsipioz dago tratamentu batekin, pues, kongelatzen denean, pues, iraupena izan dezan, eta kaduzitatea berez ez du kaduzitateik, ez? Claro, urte asko egoten bada, pues igual galduko du zerbait efektibitate, baina prinsipioz ez luke behar. Eta garrantzitsua da, ez? Azkenean abeltzainak galdetzen duen momentutik, erosten duen momentutik hazia, ikuilura eraman arte, ez dugu sartu beharko gero furgonetan da jarraitzen duzu pixu bat, prozesu, trazabilitate hori behar duen konserbazio zeugarretan, ez? Bai, gaur egun, esan zagun, guen dela urte asko pixkat administrazio aldetiken pixkat esigete jarri zen, eta egin zentura sortu ginunean, gaur egun, esan zagun trazabilitateen kontua eramaten da. Orduan, hemen sartzen den hazi guztiak kontrolatuta dago, egunean produzituta dago, ze etxetiken datorren, esan zagun dena, eta hemendiken datatzen dena, baita ere. Eta gero bidean, esan zagun, zuzaten zuna hemendiken ikuilura iritsi bide hortan, hazia mantendua da berdin, karakteristika berdinetan, kongelatuta, ezin duzu hazia hartu eta denbo luzez kanpoan izan, deskongelatzen delako, eta behin deskongelatzen dela, berriro kongelatzen, galera batzuk komunitate, orduan prinsipioz, produktua mantendu behar du, temperatura aldetiken mantendu behar da beti ongi konserbatu. Badakizu zuek, etxera iristen den albaitaritzako hazi hori, hemen oten da deskantxoarren, bere zaugarriak mantentzen, eta azken hori da, funtzio bat betetzeko, ezaugarriak mantendu, eta horretarako daude, aritz bezalako profesionalak, berain lan ongi burutzen dutenak. Hola, Xaritz, eskerrik asko. Ongi, urren arte Bueno, Julen, albaitaritzaren atala pixoa gurpen bat indugu, saiatu gara aliketa hauekin egiten, eta beste atal potolo bat izango zen albaikide, ez? Zuen beste atal bat, eta azkenean albaiteruen lana hor dago, ez? Bai, momentu enten albaikiden 15 albaitero daude, bi egoten dira beti hemen Irurtzunen besten lana bizkate koordinatzen, ez? Eta, 13 albaitero ikuilutan, ez? Bizkate 4 zonalde dauzkagu prestatuta, ez? Alde batetik Baztan, beste batetik Ultzama, gero Erro eta Ezkoa, eta bestea Lizarraldea izango zen, ez? Hortik zonalde hasieran Naparroan bakarrik egiten genuen lan, eta momentu honetan Atenare kanpora egiten gara, ez? Momentu honetan Euskal Herri osoan lan egiten dugu, Errioxan zerbaite, Zaragozaldean, baita Frantzian hegoaldean zerbaite egiten dugu, ez? Hori izango zen pixka bat momentu honetan ze zonaldetan ibiltzen garen, eta guk albaikidek lana gehiena behietan egiten du. Gehiena esnezko behietan, baina baita haragizko behietan. Eta arditan ere, eta zalditan pixka bat, ez? Momentu honetan, albaikidek lan gehien reproduktibo eta klinikan egiten du, ez? Eta reproduktiboa izango zen pixkate gure fuertea hola esateagatik, ez? Abeltzen gehienek kuota bitartez funtzionatzen dute gurekin, kuota bat ordaintzen dute hilabetero behi bakotxangatik, eta horrekin reproduktiboko kuota balima da bakarrik, orduan 2 astetik behin edo tokatzen dena, ikuiluan neurria zarabera joaten da, ez? Eta klinikako kuota balima da hori bai, kuota hori ordainduta, abeltzainek deitzen aldute, bisuentzako nahi dutenean, eta hori izango zen funtzionamentoa, bai reproduktiboakin eta bai klinikarekin. Gu saiatu gara beti
lan pixkat programatuena edo edukitzen, ez? Bai, ikusten dire albaiteroekin tarteka topo egiten dugu, eta beraiek normalen ez dut, bai, ia reproduktibo bat egitera, reproduktibo, lan garrantzitsua da, reproduktiboak ere ongi eramatea, eta albaiteroa badakigu, beltzainentzat konfiantza osoko albaiteroak direla, albaikideko albaiteroak, eta bereintzat ere abeltzaintza lasaitasuna da. Albaitero bateri deitu eta badakizu erantzungo duela, eta zure hazien da, osasuntxu mantenduko duela. Albaikide, horre albaitaritza izenarekin, aspalditxotik, bauzu errebista bat ere, ez? Azkenean, jendeak baloratzen duen lan bat, ez? Zuentzat esfortzu bada, gastu bada, baino informazioa handia ematen duen revista bat, ez? Zer esaten aldugu errebista horren inguruan? Bai, guk orain dela 18 urte hasi ginen revista bat egiten, 3 hilabetetik behin ateratzen dugu. Momentu hontan ia 8.000 zenbaki bidaltzen dira, zenbaki bakoitzeko. Estatu mailan bidaltzen dugu, azkenean genetika eta beste gauz batzuekin gure estatu maila osora iristen garela, eta estatu maila guztian bidaltzen da, ez? Hor, guretzako gauz bat oso importantea da revista, zertaz pixka bat gure albaiteren artikulu teknikoak ateratzen dira, entrevistak egiten dira abeltzainei, eta azkenean bai abeltzainentzako, bai albaiterentzako ulertzen dugu gauz polit bat dela, esan duzun bezala, koste badauka, gure hornitzaileekin eta laboratorioekin saiatzen gara pixka bat laguntzen digute, eta esaten izuna, ideia daukagu jarraitzeko, orain arte jendeak baloratzen du lakoz. Eskartzen du jendeak, eta zuentzat ere esfortzua da, baina jendeentzat referentzia da revista hori faltatuko balitz, hankamotz geratuko zen pixo bat beraien jakintasun hori, ez? Azkenean informazio asko hor jendeari eguneratu dagoen informazioa da, jendeak nola lan egiten duen, eta disfrutatzen du jendeak hori irakurtzen da, hori garrantzitsua da. Bai, hori esaten digute. Azkenean, denei, bakoitzai bere arloan, baina abeltzainei gustatzen zaie jakitea, hori beste ikulutan nola konpontzen diren, lanan aldetik, bizkatze zenbakik ateratzen zaizkieten, esnetan, pila bat gauz, nahi dutela jakin azkenean, besteak nola funtzionatzen duten, ez? Orduan, gure ideia esan dizuten bezala, jarraitzea da, eta horre guretzako gauz oso garrantzitsua da. Salto inen dugu orain, hemen bekogotan gaude, albaitaritzako bulegotan, eta sendagai atala edo pixu bat denda hor duzu ere, eta jarraituko dugu gaurko erreportai berezi honekin. Sendagai barruan gaude, beti ere albaitaritzako familiaren barruan, eta gurekin June Sánchez, June, egunon, ikusten dugu buru belarri zabiltzala lanean, sendagaien barruan, eta pixka bat ikusentzuleak jakiteko sendagaien zer eskaintzen duzue. Bi parte dazkagu, minorista eta maiorista, eta oraintxe bertan gaude maioristan. Eta hemen daukagu medikamentu guztia dazkagu, eta dazkagu pixka sailkatuta laborategien arabera. Eta gero laborategi bakoitzaren barruan abecedarioz sartu daude. Eta gero dago parte bat frigorifikoa dana, eta hor daude hotza behar duten medikamentu guztiak. Orduan, generalean egiten dugu lana laborategi guztiekin. Eta beti ematen zaio bezeroari, berak nahi duna eta bestera alternatiba bat ematen zaio, medikamentu berdina dana o beste laborategi batekoa. Eta gero dago minoristako partea. Hori da, jendea jakiteko pixko bat, parte maiorista deitzen dena, hori ze izango zen pixko bat, minorista magratzu partikularra bera etortzen dena, eta maioristaren kasuan nor etortzen da? Maiorista izan da gehiago laborategitik zuzenean bialtzen dizkutela medikamentuak erosten diela, eta maioristak alde batean beste distribuidorei saldu egiten diete. Eta saltzen di hori bai minoristari dela hori detallista bat azkenean, ez? Eta minorista hori da bezeroi zuzenean saltzen diona. Bezeroak nekazala ikuia daukatenak. Maioristaren kasuan, kantitate handiagotan, ez? Eta askok izaten dira, komertzial txikiak saldu egiten dituztenak beste bezeroei.
Medikamentu aldetikan, ezakit gaur egunean teknologia eta dan aurreratu den bezala, botiketan suposatzen dut, badela denetarik eta gauza asko. Egoten dira, produktu batzuk uzten dituzte egitetik, arazoren batengatik eta berriagoak egiten dituzte eta beti aldaketekin ibiltzen gea. Ez bazaizu inporta sartuko gara zure bulegora pixka bat eta ikusiko du minoristaren atalean, edo zein bezero edo partikular etortzen delikan, legalki ze prozedura eramaten den botika bat eramateko. Bale, perfecto, eskerrik asko. Bueno, sartu naiz sendagai dendara, mentxenago minoristan atalean, eta demagun, produktu baten dian atorrela. Nola, zein da eramaten den prozedura? Lehen da biziko gauza, galdetzen dugu abeltzaintzain, ea fitxa daukan hemen bere izena galdetzen dugu. Ez badauka fitxa, egiten duguna da bere datu guztiak sartu. Esplotazio zenbakia, DNIa, herria, ze animali mota dazkan, gero errezeta egiteko orduan behar diren datuak dira. Orduan, berak generalean bi situazio daude. Edo etorri daiteke kontsulta bat egitea, orduan galdetzen diegu, eta guk ez bakigu, hemen dauzkagun albaikideko albaiteroi galdetzen diegu, eta askotan jaisten dira kontsulta hori aurrera eramateko, eta bestela, asko etortzen dira, zuzenean, badakite ze botika nahi duten, eta botika horren bila. Orduan, zerbitzatu egiten digu. Orduan, behin galtzen digulean bere izena, egiten duguna da, hasi albarana egiten. Eta biratzen dugu, rezeta bideratzeko behar diren gauzak. Orduan, botikak prestatzen ditugu, eta guk egiten duguna da elektronikoki, errezeta biali albaikideko albaiteroi. Eta hauek jasotzen dute e-mailez, eta ikusten dute zer errezeta dan, eta ados baldin badaude firmatu egiten dute. Eta guk jasotzen dugu errezeta hori sinatuta dola, eta orduan guk egiten duguna da sendagaieko sinadurarekin sinatu. Orduan albaiteroa betiak ateratzen da hemendikan, medikamentuarekin eta dagokion errezetarekin. Orduan dana lotua duzue, bezero guztiak ere fitxatuak dituzue, eta eta hori da, eta nahi duenak ez badaino izetori bertara, pena merezi du etortzea, ikustea zenbateko botika desberdina dituzue, eta azkenean ezinbestekoa da ez, bizi baldin bada beltzaina bere haziendak ematen duen ekoizpenatik, hazienda hori osasuntxo hon bar da, eta zuek hortarako zaudete ez? Hori da, behar dituzten gauzak, animaliak ondo ukitzeko, baita ere albaitaritza partean dago desinfektaziorako behar den guztia, eta ematen da zerbitzu orokorrean oso kompletoa. Horrelaxe, badakizue, albaitaritzan bertan itxatxia, bazterren hemen sendagai kokatzen da, bertan profesionalak zuen zerbitzura, eta eskerrik asko, eta jarrai dezazutela horrela lanean, mila esker. Mila esker, zuei. Horrelaxe, Julen, ikusi dugu albaitaritza Irurtzunen nola zaudeten, ze zerbitzu eskaintzen duzuen, orokorki ere albaitaritzak non kokatzen zareten eta zelan egiten duzuen ere, eta gure partetik eskerrak ematea besterik zaigu falta. Gustora ibili gara, ikusentzulek ere ikusi dute zer duzuen bertan, eta mila esker. Eskerrik asko zuei, guretzako hau oso gauz polita da, baina gauz falta zaigu, zer iruditzen zaizu Elizondora joaten bagara. Gu Elizondon ez dugutzi behar ura erakutsi gabe, Irurtzunen hemen movimentu asko daukagu, baina Elizondone bai. Joango gara, ozer? Badakizu beti ere gu pastanera kontent joaten garela, eta zu pres baldin bazaude, aukera aprobetxatuko dugu, eta guazen segidan, gero arte. Venga, bai arte. Horrelaxe, salto egin dugu Irurtzundikan Elizondora eta albaitaritzan jarraitzen dugu, Julen Uarterekin. Eta Julen, mentxe gaude, Elizondoko albaitaritzaren egoitzan, eta zuentzat egoitza bere garrantzitsua da, ez? Bai, esan dugun bezala, bain dela 33 urte albaitaritza hemen hasi zen, Elizondon. Eta, denda hau, leku berri honetan 2005an etorri ginen. Eta, pixka bat hemen arduradunak Amagoia eta Alazne San Zinena dira. Orduan, pixkat Amagoiakin utziko dizuet, berak esplikatzeko dendan funtzionamentua. Xe Julen, jarraitu horretik Amagoiakin, adierazgarria da urte guzti hauetan nola aldatu den. Elizondoko egoitza sortu zelikan, esaten aldu gela txiki bat zela, eta gaur egunean pabelloi bat sumatzen da albaitaritza haunditzen doala, eta gaur egunean zerbitzu guzti horiek emateko abeltzain eta nekazari prestatu mar dela, ez?
Bai, zuk ongi esan duzun bezala, hasieran albaitero bezala hasi ziren eta dendatxo txiki bat zen eta bueno, bai, esan dizuten bezala bain dela 10 urte, pabelloi hontara etorri ginen eta ikusten duzuen bezala, saiatu gara diversifikatzen, lanaz aparte eta botikan salmentaz aparte, beste produktuetan sartzen, hori izan da pixkat orain arteko bidea. Horrela, Amagoia hementxe dugu eta Amagoiarekin jarrituko du elkarrizketa. Hementxe gaude, Amagoia Sansinerarekin eta jende askorentzat aurpegi oso ezaguna, bertan albaitaritzan lanean aritzen baizara, eta Amagoia Julenek esan bezala egoitza paregabea eta azkenean denetari baduzu bertan, ez? Bai, hemen Elizondoko albaitaritzan denetari badugu. Alde batetik botika eta bertze aldetik materiala, ikusten duzuen bezala. Beti sarreran denboraldiko produktuak jartzen ditugu. Orain, baratzeari eskaintzen diogu gure sarrerako tokia. Eta azkenean hori da, ez, abeltzainek alde batetikan hazienda osasuntxu mantendu behar dute, osasuntxu ez daudelikan, hortako daude albaitaritzako albaiteruak eta hemen bertan botika ere bauzue, botikarekin pixo bat sartzeko, sunposatzen du, gu medikura joten gareliken bezala eta farmaziera, behar dela errezeta bat, eta hori ere, abeltzainei jarria direia, ez, horrela lan egitea. Problemi gabe, bi modutan egiten ditugu alde batetik, bezera zuzenean etortzen dire, eta orduan errezeta elektronikoarekin botika ematen dugu. Eta bertxaldetik, eskaerak egiten aldituzte, telefonoz, e-mailez edo gaur egun ere WhatsAppez, eta gu prestatu eta albaiteroak eramaten dizkiete. Eta, hori ez da aski, ikuilu bat edo pixko bat basarri bat aurrera eramateko, behar da denetarik, material ona, profesionala, eta hori ere, aski da, bertara sartu eta ikusteatzen gauza dituzuen, eta azken finean, gaur egunen sektoren diren gauzerik punteruenak, ez oberentako bat, ez? Bai, hortara aritzen gara eta saiatzen gara alde batetik botika, bertzaldetik desinfektanteak, xabonak, tankeak eta garbitzeko azidoak, denetari badaukagu pixkat. Bestetik ere, Elizondo sarreran zaudete, poligonoan ez, iruritatik etorrita Eskubik aldean, eta egia esan, leku paregabean zaudete, ez? Askotan, ibiltzen gara presaka erosketak iten, denbora gutxikin, ezin aparkatuz, hemen normalen arazori ez da izaten, ez? Ez, oso toki erosoa da hortarako. Atean bertan aparkatzen dugu, karrotxak ere ditugu pisuko gauzak hartzeko, sartu eta etxera huelta. Eta denborik gabe ibiltzen baldin bada ez, baserritarren bat, bazuk esan duzun bezala eskaera egiten dulikan albaiteruari medikamentun bat, botikaren bat ekartzeko, askotan ere aprobetxatzen duzu, ez? Aizu behar dutela ez dakize produktu ekarri botikakin batera, eta albaiteruak eramaten aldu, ez? Bai, ez dago inolako problemiko prestatu eta eramaten dutela sai ederrean. Ezakit, ordutegi aldetikan nola ibiltzen zarete normalean, albaitaritzen hemen? Ordutegia daukagu, astelenetik ostiralera, goizeko 9:00 2 ordutara, eta gero 4:00 8:00, eta larunbatetan goizez, 9:00 2 ordutara. Eta ikusten dugu, bastan jende asko erakartzen duela, turista asko erakartzen dituela, hau ere Euskal Herri mailakoak, eta beraiek ere gustura etortzen dira, ez? Bastan etorri eta albaitaritzako dendan sartu, iaia turismo egiteko beste modu bada, ez? Gauza berexia dire, eta beti ere asteburu pasa etorri eta gero opor batzu pasatuta, etxerakoan zozer eraman, ezagizki ez. Bai, egia esan, etortzen diren bisitariak ere askok etxakurrak izaten dituzte, eta orduan ere etortzen dire, pentsua, pipetak, antzi zaizkion gauzak hartzera. Egia esan, horiek ere bisitatzen dizkigute. Oso ongi, Amagoia, segi zuen eguneroko martxan, lanean atope biltzen zarete, eta beste bat arte, ondo segi, eskerrik asko. Bai, eskerrik asko eta beste bat arte, aio. Julen, zueri esker aukera izan dugu, bai guk eta baita ere ikusentzule guztiek, azkenean albaitaritza nola lan egiten duzuen da zer duzuen barrutik ikusteko, Irurtzunen egondu gara, hemen Elizondon ere, eskerrak eman besterik ez egu geratzen. Gustura ibili gara, ikusentzuleak ere, eta espero duguna da, ikusentzule horiek, askotan telebistan ikusten dena, politago da hobekio izaten da, bertaratzea, eta dozein konsulta, dozein duda izan ezkero, bertako langilekin egon eta argituak izango dira. Eskerrik asko, Julen? Gauz bera, eskerrik asko zuei, guretzako oso gauz polita da holako reportai bat egitea, eta pixkate jendeak gure enpresa ezagutzea, ez? Azkenean, albaitaritza izena aspalditik beti albaitero lanakin eta elkartzen dugu, eta ikusten duzuen bezala gauz gehiago egiten ditugu, eta
hori, eskerrik asko zuei da, nahi duzuen arte. Beste bat arte, ordu arte. Venga. Beste diotena, niri bosta sola, benetan maite dudana bapo sentitzea da. Harin bizitu, aske sentitu, egin kasuta eman pausuzuk eraldazazu. Saioa bukatzeko, hemen dugu Álvaro Garde, bera badakizue, Arriozko abeltzain gaztea dugula, eta beti ere, haragi sektorean lanean, Pirenaik Arrazako behiekin lanean, eta bueno, Álvaro, ja uztaian aurrera goazi, eta ez dakit pixka bat Pirenaik Arrazaren inguruan edo konkretuki haragizko behien sektorea, ez dakit ze balorazio egiten aldugu, ja urte erdia pasatuta nola dago sektorea? Bueno, pues erran bar da, haragiei dagokionez Iruñaldi hortan eta merkatue azken aldien arras triste dagola. Azkenek 3-4 hilabetetan berakada ikeragarri eman du, eta gauz ez da haragi gehiago badelako edo aratxe gehiago badirelako. Diotenez, kopure mantentzen da, baino kontsumoak behiti du. Horren zergatie, pues, egiran ez da ziurre. Seguro, orai dela hilabete batzuk, arrazen polemika horrek haragi gorriek minbiziekin zuen lotura, eta horrek eragin handi izan duela. Eta bertzaldetik ere, pentsatze dut, azkenean krisi honek, pues, jendeak zailtasun gehiago duela kontsumitzeko orduen, eta bai, hoi kontsumoak behitindu nabarmen, eta egierran bada orai azken aldiunten zenbaitetan Bartzelona eta Madrid aldi hortara badazi bertate zenbait aratxe. Orden, ez da kanpotik ere sartzen nahi dela produktua. Hemengoa sobera da eta azkenean horrek badu eragine abeltzainetan. Baina aipatu hemen baztanen mantentzen dela, guk adibidez baztango karnizeroekin lan iten dugu, eta hemen oraingo zen pinprezia mantentzen dire ez du behitin, eta bueno, alde hortatik gu hemen konte baino, Iruña alde hortan baina bari dela behitin duela merkatuek. Bestetik ere ezagit, askok uda partean ere bazka egiten duzue, gero negurako, belarridorra dela edo siloa dela, ezagit, bazka aldetikan ere badakigu ustiategia, esplotazioa aurrera ateratzeko, bazka etxetik egiten bada hobe, gastu gutxiago, alde hortatik ezagit denboraldia nola duien, bazka ona izarete atatzen edo... Bazkan aldetik aurten egieran bazka unitz torri de, bai, udaberri nahiko honein du bazka tortzeko, eta horrei ere oiniken ez idorti haundik sartu oraingoz. Baina egia ere bai bazkak berantago indirela. Lehenago inbalimez ziren, hobiak atako ziren, baina denborak ez du seguro maten belarrak mozteko eta eskapadak aigara bizpirogun honak maten dut, orden aprobetxatuz, baina kantitatean aldetik bazka uniz torri de. Kalitatea bazka honak indire, baina lehentxago inbalimez ziren, hobiak atako ziren seguraski. Berriz ere bueltatuaz lehengo gaira, pixka bat haragi konsumoa jaitsi dela, Nafarro aldean batipat. Ez dakit, behar badere kanpainaren bat inbarko zen ere, bertako haragia jateko, bertako haragia osasungarria dela ere azaltzeko, askotan telebistan edo prensan agertzen dire albiste txarrak. Baina pixka bat positibizatu, pixka bat konsumo ere beharko zen igual, ez? Ba, ez dakit, prentsak joerik aragarri edu notizi txarrak atratzeko, eta ez bakarrik haragien sektoria dagokionez. Arlo guztietan, prentsak ez da afizio ikaragarri dute notizi txarrak, azidentiak, lapurreta, oza, dena txarra. Eta alde honai ez diote leku ikusten, eta nikoi falta motatzeut ez haragien sektorian, baite bertzarlo guztietan ere, baina guri dagokionez haragien sektorian, eta baita hemengo produktetan ere, nik uste laguntze puntuoi eta publizitate edo propagandoi bertako kontsuman aldere inbarko litzetekela, ez? Zazkenean, baztanen konkretuki jende haunitz bizide bertan ekoizten dien produktuetaz, ez bakarrik haragi ez. Bai esniaz, baratzeko produktuez, gaznare bai. Orduen, ez dakit, nik alde hortatik bai falta motatzen dutela, eta baztanen konkretuki
lanian aide horren alde, apustu handi egiten bertako produktua kontsumitzen alde, eta hemen orain sortu den zerrian nolako baztan, pues, alde hortatenik arras positiboak usteut. Eta aipatu ere bai, standarren miltzarra ganden igendian pastu zela, eta bertan ere 3 aratxe erregintuela bertakoak, orai arte katzen zen kanpotik bazkarite, baina urten, apostu inginen bai aratxekin mantzen litxuekin, eta bai bertze produktetan ere, gaz, izozkie, pastelak, bertako produktuen alde. Azkenean, bertan kontsumitzen badugu, bertako ibizi eman bar diogu, nik uste horren alde lan imarri dela. Eta horren alde lan egiten duzuen seinale, iraian ere, iraia bukaeran, azkeneko urtetan badakigu Pireneika arrazako, feri garrantzitsu ospetsua burutzen dela azken urtetan Elizondon, eta urten ere, horrela izanen da, zorionez ez? Bai. Elizondoko plaza beti erran dugu baduela zerbait berexie, puntu arrasonean dago, arlo guzei behire, Elizondon badaude restaurante, bar eta pila bat, gero jendia kanpotik hortzen denare gelditzeko baliabide haunitz batu. Eta gero, pues, zu gerran duzune, azkenean hori erakusteko eta horri bultzadan mateko ferioi ezin bertzekoa da. Gainera aipatu aurten ere, aintzinek urtetan iten den bezala pintxo, saldata guzti, aurten ez da lehiaketa izin, baizik eta asteburuen izin de dastaketa. Bertako bar eta restaurantei maintzai aukera pintxoak iteko asteburu guzien zehar, eta bertako aratxekiekin indako produktuak jendei eskaintzeko. Orden nik uste horren aldere apostu betiten dugule eta jendea kontzientziatzea, pues horrek duen garrantzi eta azkenean bertako kontsumoak guregan eragina izaten duela. Data konkretuia badakigu, feria noiz izanen den, azkeneko asteburuan iraileko izaten da edo? Buruz zain naiz eta nik uste irailako 23, 24 eta 25 direla. Egun bet goiti behiti baina asteburu da aurten tokatzen den data. Behar bada orain abuztuan sartzekin, aintzintxo, komentatuko ditugu datu konkretuak, pixka bat izena emateko eta noiz arte izanen den, zesarikapen izan den diren, zeleiak eta talak, zesariak, behar bada usten dugu abuztu erdirako edo Albaro, eta orduan ja ikusentzulea azaltzen dugu datu gehiago. Bai, orain goz orai hasi gara lehenbiziko prestaketekin, pues pixket zein kartel izin dena aurten izin dena ferian anuntziatzailea, eta gero, pues, beti badire zerbait aintzinek urteetan akatsak usten dugune horiek nolo betu pentsatu, eta lanean nahi gara, baino datu zehatzak aintzinago manentugu, zegu gero iniken ez dakizkigu. Horrelaxe, zue badakizue, asteburu horretarako, iraileko azken astebururako agendan apuntatu, eta, planik ez egin, badakizu asteburuetan bastan ere etorri, disfrutatu asteburu osoaz edo behintzat egun batetaz, eta bitartean Albaro, ongi segi, eta aurrerago esan bezala, gonen gara, eta, ea ze berri diren. Eskerrik asko. Esker mile zuei, gero arte. Besterik gabe, agur esateko ordua iritsi zaigu eta betiko moduan eskerrak emanez zuen arretagatik agurtzen gara. Datorren saio arte, ongi segi.